baia eta nioketz maiganera. Bat da, eskuntza historian ondik jasotzen dugun eta kontu hori gezurra kontatu duzku eta argumentu hori ez da. Nik gerra astote etxean ikasi, guretxean ez da askorik hitz egin horretaz, eta ere gitxeago eskolan. Bueno, ni tenen dago zan beste batzuk ere, en fin, eskola nazionaletan ikasia gara eta gerra ez dugu ikasi. Baina galdako ikasi dut gerra. Eta uste dut figura hori erreibindikatu eta gogora ekarri behar dugu. Eta nik gerra ikasi dut galdakon Josu Altuna gaz. Gogoratuko duzu, Josu Altuna. Ez da basa jaun. Eta Josu Altunak ere idatzi egin da, eta asko, baina ez tekit ez dut egun pizka bat astu, ez da? Josu Altuna da, zera, ule... Barketo? Bai? Bai, bai, bai. Ule mostailia jartze banarek bere zeretan, ez da? Bere euskera bere zilorretan, ez da? Zeruko argian, anaitasunan, zer, hainbat ikutan idatzitako gizona da, ez da? Niko handokat, Josu Altunak, esplikatzen euskula, baina, gerra galdakon behegon da. Ah, galdakon egon da gerrak. Zortzi urte atean guk. Zek zazpik anguren egaz mendira joan da. Eta bai, eta gerretan lubaki egiten dira, trintxerak. Ah, eta trintxeratan jendeak sartzen da. Koño. Eta trintxeratan jendeak hil egiten da. Ah, eta batzuk garriko egira. Ostia. Eta, nik gerra hori ikasi dut. Alako, ez dakit idazle, apal baten eskuetatik ez da. Josu Altunagaz mendira joatia gozada basan. Alde batetik hori kontatze balako eta gero oso astiru ditzen zelako, kojoa zelako. Tablen arena atzatik normal joan zitekeen, ez? Hemen espila eta ikusten dut zelankureneko batzuk, eta beste batzuk atzatik izin zan joan. Baina Altunaren onduan joan zitekeen, eta berdi otatik ondo zan, ez da? Eta gero gauza horrek, ez da? Por cierto, Josu Altuna hil zala bi urte barru eta bost urte. Bueno, sin más. Memoria egiten ari garela eta, ba, egian, eskalkatik ikusten dagoelako eta horrek izaten dut. Eta gero oso gauza interesantia aitatu da, zer ez gotzonek eta igual horra gultatu nahi nuke. Galtzaiaren kontu hori eta galtzaia esena, ez da? Ni galtzaien az, ez abertzale izatea gaitik bakarrik. Uste dut, sentimentu universalago bat dela medio naz galtzaile gerra honetan eta beste hain batetan, baina honetan. Eta sentimentua familiarra da, baina universala. Nik gerra dela eta aititabia galdu ditut, arrazoi desbagunia direla eta, bai? Ez gerran bertan, bat, bai, gerra ostean bat, eta bai gerran bertan bestea, ez da? Eta izue, ez ziren bando berekoak. Orduan, gotzona izatean, berak ezin dagoela irabazlearen ikuspuntutik idatzi, ez da nik ere, denak direlako galtzaile ditakoak, baina galtzaile batzuk ere irabazleak dira. Teorikoki ez da, eskola liburuetan kontatzen dira beraien, kontatzen da euren epika, baina galtzaile dira, hilda dagoz, ez da bezak kontatzen, ez da. Orduan, nik erreibindikatu hori erreibindikatuko nuke, ez da, literaturarako, ja hirugarren belaunaldian sartu garen honetan, ez da. Alegia, ezkaraldekukoak izan, Esteuzko etxean kontatu gerra, hirugarren belaunaldia gara, sentimentu universalago batetik idatzi behar dugu, ez dela, ez da, epika, historiko eta biktimista hori, uste hori, ja, pasatuta dagoela euskal literaturan. Ja, agortu zaio denpora hori, literatura hori, nik alikusten dut. Eta orduan ikuspuntua da beste hori. Irabazle galtzaileena, galtzaile galtzaileena, eta sentimentu universalak beratzea. Nik adar polanean enfaukatzen dut, ez da? Orduan, horreino, bizkabate, gotzoneek aitatutakoak, ez da? Interesantea, nondik ikasi dugu gerra eta sentimentu universala gerrari buruz idazterakoan, daitze egiterakoan. Akordun nago, zugaz, guztiz. Galtzaile, irabazle batzu de galtzailean izan ziren, gu badakigu Euskal Herritik alde egiteko erabaki hartu ez zeudien asko, nazionalen bandoan derrigortute joan zirela,
familia kapurtu zirela, batzuk baserriekaz eta lurrekaz eta geratu zirela, beste batzuk aldein zeurien asko belteu zirenean konturatu zirela euren auzokoak euren baserrietan bizi zirela. Hori nik horrela ikusten dute. Kontu da gero literatura egiten dugunean, zelaz, konpartidu egiten dugunean, publikatzen dugunean, argitaratuten dugunean, ze gauza bada idaztea, eta zuk idatzi zenke, hori ariketa bada, bigarren ariketa bada tor, eta da publiketea, kanpora ataratea, eta orduen ja ez da zurea bakarrik, jentearen abe bada, jentean lehi duiten dugu, konpartidu egiten duzu hori. Eta ni nire ikuspuntutik esaten dute, ni laugarren belaunaldi du, bosgarrenekoa, ez da gizeme garreneko izango nazen ja, laugarren, ez, laugarrenekoa. Kau, niko ingerrari buruz idatzi behar badot, eta askotan pentze dut, eta honeinok pentzetan dut, eta ez dut esaten ez dutenik idatziko. Azalean dago da gai, eta hola antxe, da, hilabete hon esaterako larrabatzu neukidoguz, amaika ekitaldi gerraren ingurukoak eta deskubridu dugu bizkarrik inguruko lubaki guztiek, hango Bolumburu baserripean zelan asturiar batzuk dauzen hilobiratute, egin zan ekitaldi bete lizan eta horren ostean katarsi bat egon zan jentzea askoren artean eta jentzea gazila kontetan zu, panikbe badakite gure legine osoan hangoinen batzuk badauzela enterreta, oina zidire kontetan hori ez. Zorote, laro eta ama pik urteko jentea, laro eta pik urteko jentea, oina zidire kontetan, katarsi bat egon da, ez da. Hori testigantza da, hori oso importantea da, gerrari buruz berbaiteko, ez dute hori ezinbestekoa dela ez, eta hor oso derrigorra da alde guztietako jentean iritzie batutea. Testigantzak egon behar diz, danena mundu guztietan, berbein behar dugu eta mundu guztiak kontek behar dugu zer bizin zegoena eta zer sufridu zegoen. Nire keskia sortuten jata nire barruen da, nire literatura egiten badot eta publiketan badot eta jentea gazkon partiduin behar badot zei ikuspuntutatik idatzi behar duten. Eta zer remon goten nigandik beste batzuk emon ez daudien. Hori, zelan da, sentimentu universalena lehen bezan dut, ez da, segaitik ez dugun guko ontxe bertan idazten Irakeko, Afganistango, edo Siriako, hango egoerari buruz, ez, ikusten dozuz, hil deitu ezela hogeta amarrumen. Eta ez dugu idazten horreri buruz, ez. Eta hor dau, Euskal Idazlea bazara, geur egunekoari buruz, idatzi, non zeri buruz idatzi badeko zu. Badau zeri buruz idatzi, ez? Ze gure historie, nik askotan esan dut, ez? Gure herrie, euskal kultura oso baldintza txarretan egon da, ez? Beti egon da oso baldintza txarretan, ez egon da ekonomikoki, baldintza juridikoa txarra, politikoa txarra, dana kontra, baina gu oso sortzaileak izin gara beti, nik. Horrek topeta duzeten arrazoietako bat, pentsetan dut dala, zaudia asko dekozen herri garela, ez? Min asko dekon jentea bizi gara hemen, gatazka etenbakoan egon garana urte luzeetan, eta karo, horrek batzu hoi sortzea eragiten dozkune zer da, ba, hori adierazotea artearen bitartez, ez? Dala literatura, dala musika, dala dantza, dala sinema, ze ikustea besterik ez dago, ez? Azkeneko hamar urteetan, gerrari buruz, ba, bidertzean musikatan, disko oso bat egin dago gerrari buruz, dantza ikuskizun pilo bat sortu dire gerrari buruz, pelikulek egin direz emetik gerrari buruz, oinez, hasi gara ez da, hori kontetan ez. Min batetik, nik pentsetan dut, min batetik elikatutako literatura dala gurea, ez gatazkak sortutako min batetik elikatutakoa dala, ez da. Orduan, nik lehen esan dutena, ez da. Ba niri gatxe iten jatela, irabazle esate dutenean esan gulot irabazle, ez? Nik diferentzi biten dut, derrigor bando irabazlean egon zekibili izan jentea, ez ja, hortik etekin politiko bat, etekin ekonomiko bat, gaur eguneran jo, luzatuten dan irabazia elki dagoena, ez? Hori esan gure dut nik, zer,
badakigu danok ontxe bertan ze arazo dekogun, azkeneko 50 urteari buruz batzuk ja esate dozku idazle izerri idatzi behar dugun. Eurek esaten diren relato, ez? Relato izan behar da hau, eta hau da konteu behar dana, ez? Ze hau da egire. Bueno, gerrari buruz eta euskal literaturak lehen esan dut, ez? Bentsetan dut, euskal idazleek eta igual zuen novela gaitatu duzu, ez? Nik poemak asko irakurri dut daz horren buruz eta nik uste dut poemetan asko alegintu duten dizela, hori lehen esan duten, ez? Gezurraren gaineko egie, ez? Edo gezurraren azpiko egie. Horreri buruz, ez? Eta galtzailearen sentimentu, ba, uste dut, nabarmen badala, ez? Hor, badaz, poema klabe batzuk, ba, Jose Azurmendiren manifestu atzeratua lehi duten dozu, eta, ez, lehenikoz lehi duten dozu, ez dut, ez, ostra, zer da, hau, ez? Zer izan, Euskal Herrie, nik bizi izan ez duten Euskal Herrie belaunaldi batzuentzako, ez? Gerra osteko bigarren belaunaldi horrentzako, ez? Gabriel Arestiren poema batzu lehi duten badozu, ba, horre ikusten dozu, itzelezko minbe dagoela, ez da? Eta Aresti bai alegin duten da, ez? Alde guztietako mine azaleratuten, ez? Baina mine da azkenean, ez? Eta orduen nik hainbeste lehi dute horreri buruz, ba, horrek aukerak lehen esan dute zenak, edo egiten dut testigatza eta egiten dut elkarrizketatuten dut hori bizizan zegoen jentea eta hori konteu egiten dut kronikaera edo gogoeta bat egiten dut, saiakera liburu bat, ez nik aipatuko neuzkizueke, hau da, bat, Inazio Aiestaranek argitaratu zuen liburu bat, nik uste dut ezinbestekoa dozuela interesa badeko zue, Walter Benjaminen Engeruak Gernikako bombardaketatik, hone kontetan dugu gure gerra, baina kontestu ingurue mundu osoko gerra dire, ez? Hori egin zeinke, gogoeta bat, lehi duten dozu eta gogoeta bat egiten dozu. Edo bestea da fikzioa egitea, eta nire abia puntua fikzioa egiterako orduen, baina hori da nire idazle aukera, nire autu zein da. Niri zeusek erasan egin behar nau, idazteko. Eurre berba egiten konpondu albadotez geuzek, edo konteu albadotez ez dut idatziko hori. Nik idatziten dut, eurre lagun artean nauenean, edo txekoakaz, edo hemen nauenean, holan konteu ezin dutena, da idatziten dutena, ez? Ariketa asko sakonagoa da niretzat, denbora asko gehiago moten doztena, orduen hori egiteko zeusek erasan egin behar nahu, eta erasan behar nahu, bueno, bat ez behar bihotzetik, eta minetik, ez da. Horregatik esan dut, lehen, nik lehi duten gerrari buruzko euskal literaturan asko igerri dutela galtzailearen zen oso sakon bat, ez? Galdu egin gendun, eta horrek ekarri zegoen, lehen laurak esan dut moduen, hizkuntza baten atzerakada ikaragarri bet, kultura baten atzerakada ikaragarri bet, beldur, bildurre, zer lehen isiltasuna aitatu dugu, baina gero, isiltasunaren eragile nagusie horratzean dagoena bildurre da. Bildurre sartute azurretaraino gaur egun be, ba, lehen aitatu dugu, 90 urteko jentea, hainbeste urte pasatu gero, oin kontetan azten bada, eta oin arte eukideolako sekulako bildurre, ez? Ikaragarri da, hori, ez? Bueno, hori esan dira. No? Min unibertsalaren hau, argi da, hobez. Gernikari buruz hainbeste idatzi dugu, Gernika guretzat simbolo bat izan da, nahiz da Durango jente gehiago hil esaterako. Ez? Edo Otxandion Gernike baino harina bombardatu. Lehi duten hasi gara, liburu honetan badago, eta gero inigo Aranbarrik behin dago liburutxo bat, eta konturututen zara Gernika asko izin direla munduen. Eta populazio zibilaren kontrako bombardaketak hasi zirela Arrifen, ez? Moro, Joseba Sarrionandia be kontetan dugu, ez? Moroa gara belaino behar liburu horretan, ez? Kasualidades bardinek izin ziren, agindu zebrienak bombardaketa horrek, ez? Espainolak izin ziren, ez da? Eta gero ikuste duzu Hiroshima, hor dau Vietnam, hor dau Dresde, hor dau Bagdad, hor dau Kabul, hor dau eten bat bada hori, ez da? Eta horra arrazoia daiko zu, ez hori literaturarako, uste dut, badala baska bat, ez? Nondik jan, ez? Sentimentuen unibertsalizazin hori. Baina Xabier Amurizak esaten dagoen moduen, neuk behar euskaldun entzat idatzi gure dut. Ez dut idatzi gure, ez dut idazten itxaroten, ez dakit nok, estatu batuetako ez dakit ze puntetan,
bueno, idazte, itzultzen bada, eta ara bi jabat bagetan mozti, eta ma guztegun, fenomeno joan gunaz, eh? Bai, ez da neure nik idatzi gure dut Euskaldun entzako, ez da? Guzti dut, puntu horretan edutan nahiko ari baino gehiagoak hasi soka atara dugu zala, eta ganea oso interesgarriak, guen azkeneko ez da behiratxo honetan